Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu eta Abia taldeko Amaia Iriart izango da, argitaratu berri duten Omen proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1776an, Azkoitiko herritarrak Jauntxoen aurka matxinatu ziren. Eskari nagusia ogiaren prezioa jaistea bazen ere, Jauntxoak gariarekin espekulatzen hasiak baitziren, gozetutako herri batek handikien gehiegikeriei emandako erantzuna izan zen. Akordio batera iritsi ziren arren, segituan Azpeitian ere piztu zen matxinada. Hurrengo egunetan matxinada Gipuzkoa, Araba eta Bizkaira ere zabaldu zen. Ez zen ordea gisa honetako matxinada bakarra izan, 18. mendearen bigarren erdialdean Europa osoan antzeko joera piztu baitzen. 1931ko egun berean, Eibarren Espainiako Errepublika aldarrikatu zuten hauteskundeak errepublikano eta sozialistek irabazi ostean. Aldarrikapena egiten lehen hiria izan zen, goizeko ordu txikitan bildu ziren bi alderdiak. Udalberria osatu ondoren, 3 koloreko bandera ipini eta aldarrikapen ofiziala egin zuten. Hainbat urteren ondoren, 78an, aberri eguna ospatu zuten Donostian, naiz eta polizia armatu frankistak hiriko sarbide guztiak itxi zituen goizean goizetik. Erregimenaren egunkariek gobernadorearen oharra argitaratu zuten, gogoraraziz deialdia ilegala zela. Erdialdearen eta Grosen arteko zubietan, adibidez, esi militarrak jarri zituzten. Hala ere, 8.000 lagunetik gora bildu ziren giro itogarri hartan eta 300 pertsona atxilotu zituen poliziak. Donostian mobilizatu ezinik, Errenteria eta Arrasaten ere manifestazioak egin zituzten. Giroa pilpilean zegoen Euskal Herrian. Azkenik, 1982ko apirilaren 14ean, granadak bota zizkioten Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelari urrutiko jartigailu batzuekin. Eta militarrak ekintza bere gain hartzerakoan adierazi zuenez, kuartel militarrak lehen mailako jomugatzat zituen eta hilabeteko epea eman zion Guardia Zibilari Euskal Herria utz zezan. Erasoan Guardia Zibil bat bala zauritu zuten, baina testigantzen arabera guardien artean egindako tiroketa baten ondorio izan zen. Eta kidek ez baitzuten tirorik jaurti. Intxaurrondoko kuartela errepresioaren simbolo gorenetako bat izan da Euskal Herrian, Europako tortura zentro nagusietakoa izana. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Apirilaren 14ean, asteartean, Musink 26. zinema. Gerard Corbioren La Pasión del Rey, Kondestable Zibiboxean arratsaldeko 7:00 Doako sarrera izango da, baina aurrez izena eman da. Egun berean, arratsaldeko 6 Sanduzelaiko Zibiboxean, zinemako emakume heroiak. Marjam Touzaniren Adam filma. 18 urtetik gorakoentzat izango da eta doan, aurrez izena eman da. Azkenik, egun bererako, primeran zahartzen den zineman, Clint Eastwooden Gran Torino Mendillorribko Zibiboxean. Hau ere, 18 urtetik gorakoentzat, doan, aurrez izena eman da. Ikusi entzun txalo egin, hitzaldia, monumentua. Pompelo Zibiboxean arratsaldeko 6 doan, edukiera bete arte. Ostiralean aldiz, Unibertsitate Antzerkiaren erakustaldia. Montxe Ortizen El hombre mojado no teme la lluvia, proverbio iraki, Iturramako Zibiboxean. Larun batean, Sergio Andresen ipuin kontaketa, Cuentos con bigote, Kondestableko Zibiboxean izango da eguerdiko 12. Eta azkenik, igandean, baita ere eguerdiko 12, igandeko musikak. Kontzertua Orreaga Abesbatzaren eskutik, Kondestableko Zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Lanbide heziketak hazten jarraitzen du Nafarroan eta datorren urtean 6.917 plazara iritsiko da. Lehenengo puntuan, Nafarroa 100% enplegagarritasuna lortu duen bakarra. Bigarrenean, 22 programa berri eskainiko dira, online prestakuntzan gero eta arreta handiagoa jarriz, 461 moduluz osatuta. Hirugarrenean, lehen aldiz erdi mailako lanbide heziketako plazen kopurua goi mailako lanbide heziketakoa baino handiagoa da.
Argazki nagusian, kaleratutako etorkinak konstablearen bulegora eta udaletxera joan ziren egoera salatzera. Honen titularrean, Arantzadiko migratzaileen kanpalekua non 96 pertsona bizi ziren ustu dute. Udalak gehienei aldi baterako ostatua eman diela dio. Agustinas komentuko birgaitze lanak hasten dira. Gizarte taldeek etxebizitza alternatiborik gabeko kaleratzea salatzen dute. Eskuineko berrietan, Sanduzelaien emakume bat hiltzeagatik atxilotu duten gizona gaur epailearen aurrean agertuko da. Ondoren, Peinado epaileak Begoña Gomez auzipetzea erabaki du Kitchen konspirazioaren epaiketan. Jarraian, Gitium ja Nafarroan bere bateria plantegia instalatzeko finantzazioa bilatzen ari da. Azpian, Trumpek Irango portuak blokeatu ditu eta petroleo gordinaren ekoizpena jeisten da. Azkenik, Athletic Bilbaok Osasunako gazte jokalari bat fitxatu du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Peinado epaileak Pedro Sánchezen emaztea akusazio bankura hurbiltzen du. Magistratuak Begoña Gomez 4 delituengatik epaitzea eskatu du. Irudi nagusian, etxetik kaleratutako batzuk atzo joan ziren udal bulegoetara erroldatzera. Honen lerroburua, 98 etxegabetu dituzte Arantzaditik. Iruñeko udala etxetik kanporatzen ari da Agustinas komentua zentro neurologiko bihurtzeko proiektuaren eraikuntza hasia ahal izateko. Ezkerreko berrietan, 6 pertsona espetxeratu dituzte asteburuan Iruñean bortizkeriaz egindako lapurretengatik. Azpian, Serbinabarrek arenaren lizitazio espezifikazioak lizitazio egin aurretik ezagutu zitzakeela frogatzen duten frogak. Ondoan, hurrengo ikasturteko lanbide heziketako eskaintzak 22 ziklo ditu, horietatik 6 berriak. Goiko berrietan, Iruñea Aralarko aingeruarekin duen hitzorduari leial. Ondoan, Rio Arga, 50 urteko poesia Nafarroan. Azkenik, Pepe Altzateren emozioa elsadarren omenaldiaren ondoren. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Ameriketako estatu batuek Iranen aurkako presioa handitu dute, portuen blokeoa indarrean ezarrita. Lehenengo puntuan, Trumpek ziurtatu du 2 asterako meniak bere horretan segitzen duela, baina negoziatzera behartu nahi du Iran. Akordio bat nahi dute. Bigarrenean, Hormuzko itsasartean garraioari jarritako oztopoak ezinegona sortu du gobernu askotan eta finantza merkatuetan. Argazki nagusian, Peter Magyar, Hungariako hauteskundeak irabazi dituen Tista alderdiko hautagaia atzo Budapesten. Honen titularrean, Hungarian trantsizio azkar bat abiatuko duela hitzeman du Magyarrek. Beheko berrietan, kafen aurkako salaketa bat aztertzen ari da Espainiako fiskaltza, Jerusalemgo tranbia dela eta. Ondoan, Lucia Origoitia etako kideari buruzko film dokumentala egin du Lander Garrok, Lutxi eta Zuaitza. Azpian, zigorrik ez sopelako 4 auzipetuentzat, akordioa egin ostean. Jarraian, komentu zahar bat ustu du Iruñeko udalak eta han bizi ziren etorkinak kanporatu ditu. Azkenik, Asier Ilarramendi Realeko jokalari ohiak dio, ohorea izan zen kopa jaso ahal izatea, jaio nintzenetik Realekoa bainaiz. Goiko berrian, gorbatak, erabilera gutxitzen eta birziklatzen. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Otxandianok uste du oinarri bat dagoela akordio nazional handietarako. EH Bilduko bozeramaile parlamentarioak adierazi du dagoeneko adostasun politikoak daudela arlo estrategikoetan, eta Ipar Euskal Herriko dinamika politikoa inspiratzailetzat jotzen du. Argazki nagusian, Magyarrek Bruselarekin lerrokatu nahi du Hungaria agintaldia abiatzerako. Hungariako parlamenturako hauteskundeen irabazle argiak, Peter Magyar kontserbadoreak, Viktor Orbanen aroa amaitu dela iragarri zuen atzo, 16 urteko gobernu ez liberala eta gero. Hungariaren tokia Europa da eta izango da aldarrikatu zuen. Eskuineko berrietan, Trumpek Hormuz blokeoa berresten du negoziazioez hitz egiten duen bitartean. Bestetik, Arantzadiko komentua ustutzen ari dira zahar berritze lanak hasteko. Ezkerreko berrietan, Nacho Matxinen txostena. 10 urte emanaldi profesionalak kopako finaletan. Azkenik, Amaia Ereñagak egindako txostena.
historia ofizialak ahaztu dituen emakumezko miliziakideak. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Mugimendu feminista kalera aterako da gaur azken erailketa matxista salatzera. Gaur pasako da epailearen aurretik Sanduzelaiko hilketarekin zerikusia izan dezakeen 34 urteko gizonezkoa. Epaileak emakumearen hilketarekin zenbaterainoko ardura izan duen argitzea espero du. Igande goizaldean 37 urteko emakume bat hil zen Sanduzelai auzoko etxebizitza bateko 3. solairuko leihotik erorita. Ikertzen ari dira gertatutakoa. Epailearen aurretik pasako den gizonak urruntze agindua zuen emakumearekiko, baina hautsi egin zuen neurri hori. Itaiak atzo egin zuen elkarretaratzea hilketa salatzeko. Gaur mugimendu feminista aterako da kalera, Sanduzelain arratsaldeko 8etan egingo duen protesta. Anai, influencer asko, baina gazteoi erreferenteak falta zaizkigu. Abeslari burlatarrak kanpai bere bakargako lehenengo lan luzea kaleratu berri du. Anai izen artistikoarekin, Andoni Zazpe burlatarrak bere lehenengo lan luzea kaleratu berri du. Kanpai diskoak 13 abesti ditu, orain arte egin dudan lan artistikorik handiena da. Burlatarra izan da, kanpai jotzaileak edo eskila jotzaileak betidanik ezagutu ditut, eta keinua egin nahi nien. Kantu guztien ekoizpenaren prozesuetan parte hartu dut, eta kantuak nire barrenetik atera dira. Lan oso pertsonala dela aitortzen duen arren, lagunez inguratu da eta kolaborazio asko ere jasotzen ditu diskoak. Etxebe, Markel, Txakurdilo edota DRRN. Nire inguruan dudan jendea eta nire ibilbidean zehar ezagutu ditudan artistekin lan egiteko gogo biziz nengoen. Behean, Euskarazko aisialdi hezitzaile ikastaroa jarri du martxan Dindaia Fundazioak, 18 urtetik gorako gazteentzat. Ekainean egingo den 20 eguneko ikastaro trinkoa izango da, teoria eta praktika uztartuko dituena. Amaitzerakoan, ikasleek aisialdi hezitzaile agiri ofiziala eskuratuko dute. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Amaia, zer moduz? Bikain eta zu? Ongi, orain elkarrizketa hasteko prest, gogoekin ere bai, zuen lan entzuten egon naiz eta benetan asko gustatu zait, esan dizut dagoeneko. Baina, has gaitezen lehenengo testu inguruan kokatzen, konta iguzu zer den abia, zer den proiektu hau? Abia 2019an sortu zen, Lagunarte konpainiako kideak gintuzten deitu, hirukotean lehenik ikusgarri baten musika jotzeko, eta ikusgarri hortan bat ziren animaleak eta dantzariak ere bai, eta uda batez eman genuen ikusgarri hori, eta ondotik talde gisa segitu genuen Lagunarte konpainiak produziturik, eta ara, hortik sortu zen abia. Lehenagotik ezagutzen zinaten orduan musikari bezala ere bai, eta hortikan sortu zenuten lehenengo lana. Orain bigarren lana aurkeztera zatozte. Nola aldatu da taldea urte hauetan? Ja urte batzuk pasa dira, zer moduzkoa izan da ibilbidea? Beraz, eman dugu gure lehen errepertorioa animalia naiz eta urtea initzez, eta hor bigarrenean omen errepertorioan, laugarren kide bat sartu da gurekin, Maiana Ager, biolonista eta kantaria, eta beti Lagunarte konpainiarekin aigira lanean, eta Christophe Firiart artistarekin, berak du musika guzia sortu, eta horrez gain lehenarin konparatuz argiak eta soinua zinez gehitu dugu, eta lan handi bat egin dugu bi teknikariekin. Animalia lanetik, animalia naiz oroitzen izena zorain,
Zer aldatu Hori da? animalia naiz eta. Animalia naiz. Zer aldatu da oraingo lan berri honetara? Lau gira, hori orain laukotean ari gira musikan, eta elektronikoagoa da, hori jaiten algenuke, eta bat ditugu lau lujontzi ere gurekin, turjatzearen inguruan lan egin dugulako, eta teoria zientifiko baten gainean, piskat esplikatzeko horrek kondatzen du, sortzen bagenu masina bat biniloak bezala, baina potean irakurtzeko, entzuten algeinuke sorkuntza momentuan grabatuak izan diren soinu guziak. Beraz, hortik abiatu gira eta entzatu gira artistarekin, Kristofekin, testuak eta musikak urren barnean ezartzen gai urren inguruan. Lan, imaginatzen dut ez dela erresa hori guztia, mundu guzti hori elkartzea eta dena bat egitea, ez? Ez, aski zaila da denbora pixkat eman dugu, bai gure pixkat dena gure ganatzeko, eta baina orain egiten dugu gure lehena izan zen maiatzean, baina eta 25 maiatzean, eta geroztak gehiago gure ganatzen ditugu kantu guziak eta errepertorio guzia. Noiz hasi zineten, omen proiektu hau prestatzen? Buruz duela urte bat eta erdi. Horako zerbait. Daten atletik uda batez hasikinen horretzen ez da biziki bero zen, baina gero urte bat eta erdiz eta gure lehena, beraz 2024ko udan hasikinen horren lan egiten. Denbora pasadaia dagoeneko, zer moduzkoa izan da oraingoz publikoaren harrera edo? Momentuan bikain. Momentuan bikain, gero segitzen dugu emaiten eta aski behia da oraindik. Gure diska atera dugu martxoaren 20an. Beraz, hortik kontzertuak bat ditugu, Euskal Herrian gaindi, eta espero dugu gero piskat junago joaitea. Baina momentuan biziki untsa hartua da eta jendeak iruditzen zaugu maitu duela bai. Lanaren izenburuari buruz ere hitz egin nahi nuen, omen hitza, niri asko gustatzen zait omen hitza, zergatik aukeratu duzue izen hori? Justuki teoria zientifiko hortatik abiatu baikinen, eta ez gine omen hitzak zinez galdera bat pausatzen du, ez dakigu zinez egiazki pasaden, beti hipotesia bat da, eta azkenean masina hori ez da existitzen, ez da gure biztian ez da. Beraz, ez dakigu zinez egia den egiten duguna, edo ez, berba gu gira, justuki teorian irakurtzaileak, beraz, hortik atera zen bai omen hitza. Hori sentiarazi nahi diozue publikoari, zalantza hori, galdera hori, edo beste zerbait? Ez dakit, hori den gure helburu nagusia, baina jendeak hori senditzen badu, hainbat hobe, hola gure repertoreekin lotua da, eta gero gure kontzertuan emaite ditugu giro hainitz, beraz, hasten gira sorgin giro batean, eta kontatzen ditugu gaur egun eta pasa diren hainbat historio, beraz, galderak baldin badira kontzertuaren bukaeran, hasteko enetzat ongi. Sorkuntzari buruz hitz egiterakoan, nola antolatzen zerate lan baten sorkuntza prozesu guzti hori egiteko, nola antolatzen zerate taldean? Are gira Christoph Iriart artistarekin, eta berak du musika guzia sortu. Beraz, guk ez dugu oraindik deus sortu, hastapenean lehen aldietan unelkartu giren, hasi ginen improbisaketan eta soinuen sekatzen, ekarri ginituen etxeko objektuak, poteak, basoak, eta turratzen diren objektuak, eta hortik sekatu ginituen soinuak, eta poteak ere hortik atera ziren, azkenean idei hortatik. Baina gero musikaren aletik zinez, gu improbisatzen hasi ginen hastapen batean, baina Kristofek du gero dena idatzi, eta guk jotzen dugu Kristofen musika. Beraz, sorkuntzaren aldetik azkenean ez dugu gauza handirik egiten, baina entzatzen gire albezain ongi egiten hasteko.
Interpretazioak ere badulana imaginatzen dut. Eta orain ateratzen Hori da. duzula objektuen gaia eta bikain datorket justu hurrengo galdera horri buruz zen. Nola iritsi zerate horretara? Nola sortu da ideia hori etxetikan objektuak eramatea eta horrekin soinu bat sortzea? Gure lehen errepertorian emaztean favore kantuan zuzenezkoan emaiten dugu hirukotean gira, beraz, hiru objektu tipiekin, hiru bolekin, baitugu metalezko bol batzu, eta gure arkoekin tojatzen ditugu. Beraz, hortik, Kristofek errantzakun zinez bazela bere ustez zerbait egiteko, eta tojatzea zen gure lehen gaia. Beraz, eta hortik gero galekin zigun ekartzeko edo zein objektu tojatzen zirenak eta soinua sortzen zutenak, eta ondotik izan ziren poteak eta hipotesia. Zuen ustez, horrek ematen dio zuek sortzen ez zuen soinuari berezitasun bat, edo badaude beste gauza batzuk ere berezitasun hori defenditzen dutenak? Ze potean lujontzian historia hori? Bai. Ustez zurek irakartzen du zerbait, deia. Ez dira usu ikusten lau pote estena gainean, eta sostotolako musika egiteko. Gero lau emazte ere izaitea estena gainean ustez interesgarria da eta importantea, eta laukote soka hori ere, badugu laukote soka klasikoaren formakuntza, baina ez dugu baita ezpada musika klasikorik egiten, edo ez dugu bate musika klasikorik egiten, musika egikoia gehiago jutzen dugu hasteko gure artean eta abia taldean, gero ustez eramaiten dugun giroa bigarren repertorio hortan aski berezia da eta kuriositatea pizten du, beraz denak egiten du ustez galdeketa pixkat hori eta gure abiakoa. Aipatzen genuen, lehen egona izan zuten zuen lana, eta bai ematen du sentsazio bat esperimentatzeko gogoarekin jotzen dezuela bezala, klasikoa ikasi dezuen arren, gero ez dezue hori jotzen, esperimentatzeko gogo hori naturalki ateratzen zaizue edo bilatzen dezue espreski? Ni ustez bakotsak badugu ibilbide bat nun edo zein arlotan pixkat sekatzen dugu, eta hor dugu zinez parada hainit sekatzeko, hainit pentsatzen hor hainek ideei, Maia Egibarren bera ere bideo gintzan da, beraz sekatzen du eta esperimentatzen ditu ere gauza hainitz, musikan bitartez eta bideo gintzan bitartez. Maiana Ager erizaina da, beraz berak ere sekatzen du. Elena gehiago musika klasikoan ari da, beraz naiz eta partizioak ukan, alere sekatzen ditu interpretazio gauza hainitz, eta ni ere improvisaketa naiz, eta musika improvisatu duan, eta beraz, bakotsak sekatzen dugu denek gauza hainitz, musikaren aldetik, artistika aldetik, eta bianen ustez hori sekatzen da, ikusten da, entzuten da, eta omen ikusgarrian kontzertuan entzatzen girean ustez aldioro kontzertuetan beste zerbaiten sekatzen, piskat arriskoak hartzen, eta ara. Letrei buruz hitz egiten, hitzak aterata daude beste egile batzuetatik, musika herrikoietik, zergatik egin duzue hori? Hastapenetik ari gira kantu herrikoien edo testu herrikoien kantatzen. Beraz, helburua ez zen, baita ezpada hortan sorkuntza baten egitea, baina gehiago dugun kulturarekin musika sortzea eta musika edatzea. Beraz, eta piskat gure nortasuna da ere musika tradizionaletik partitzea, abiatzea, eta beste nora baitera maitea, beraz, ez dugu hori aldatu. Nola horrekatzen dezue gaur egungo kultura eta zuek ematen diozuen soinua eta letra batzuk duela urte askotakoak izan daitezkeenak, batzuentzat agian testu inguruen arabera zaharkituak izan daitezkeenak, nola horrekatzen dezue hori? Galdera aski zaila da, nola horrekatzen dugun
Ez dakit, ustez kantu horiek ez dira antzi behar. Beraz, beti gogoan atxiki behar dira, hitzak horiek atxiki behar dira, eta bitxiki gaur ere haien zentzua badute, beraz, importantea da atxikitzea, eta ezakit, manera bat da ere gaur egun testuak ez ahazteko, eta ara, gurekin egoiteko, gure tradizioan, gure kulturan, eta ustez hor dugu oreka bat atsemaiten. Omen proiektuan, zeintzuk dira hautatu dituzuen testu batzuk, adibidez? Guk ez dugu hor ere deus hautatu, justu baieztatu ditugu. Bai, Kristofek proposatu dizkigu hainbat testu, eta gero untxe ezagutzen gaitu orai, beraz badaki pixkat zer maite dugun, zer nahi dugun defenditu, eta zer ez. Beraz azkenean, justu erantzun baiko bat emandakugu, eta hola intzinatu gira. Hor, galdetu behar nizuen galdera bat, agian ez dakizu erantzuna, baino zerren arabera aukeratzen dira testu batzuk eta ez beste batzuk, edo egile batzuk? Ustez, ideien aldetik, edo defenditzen diren ideien aldetik, ustez, ahlo guzietan piskat hori da, zendako maite dugun, ez dakit tindulari hori, eta artista hori, edo zein pertsona, edo testu, baina ustez gure nortasunaren arabera, batzuk oihartzun bat badute guretzat, edo beste batzuk gutiago edo bate, eta ustez hortik gure bide artistikoa egiten alda. Beraz, ustez, hasteko nik sortzen udalarik beste proiektu batzuentzat edola, Nikola egiten dut. Gehiago hautatzen ditut, maite ditudan gaiak eta defenditzen alditudan gaiak. Zuen kasuan, proiektu honetan, zein da musikaren eta hitzen arteko harremana, edo nola lotzen dira? Zaila da galdera hori. Hastapenean, badut adibide bat, baina faitut bi. Gure diskaren lehen kantua Sohin Igandeak deitzen da, eta lurrontziak ditugunez, zinez argiarekin eta soinuarekin, bat ditugu ere kaptoreak gure lurrontzietan. Beraz, hor dugu, giroak sortzen ditugu, eta entxalatzen gira, albezain bat giro zabalen sortzea testuarekiko, beraz, Sohin Igandeak kantuan zinez baitugu argiak potean barnean, badugu oihartzuna handia gure ahotsetan, guk kantatzeko moldean ere pixkat egitual bezala bat sortzen dugu. Eta gero beste adibidea dudana, da Milia kantua, hor dira bi pertsonaien arteko elkarrizketa bat, eta berdin mailarekin badugu elkarrizketa hori, nik kantatzen parte bat, eta gero berak erantzuten dit. Baitugu olako gauzak zinez entzatzen gira, alere dena lotzen, eta albezain bat koherenteak izaiten, baina gero bakotsak hartzen du alduena. Aipatu dizut, egon naizela zuen diskoa entzuten, eta iruditu zait, giro berezi bat sortzen duela, oso atmosferikoa, hipnotizantea, inmertsiboa ere bai. Nahita sortu duzu hori, naturalki sortu da, edo nola iritsi zerate egoera horretara? Ez dakit. Ez dakit. Ni ustez ideien segida horietatik, eta jakinez teknikariekin aritu girela initz lanean, gehi Kristofekin ere bai, beraz ni ustez burumen guzi horiek batuz, azkenean ideia guztiak atera dira, eta holako giro bat sortzen dugu orain. Kontzertu begira ere bai, kontzertuetan saiatzen zerate giro hori sortzen? Bai, albezain bat. Gure helburua alere estenak gainean zaitea da, beraz gure musika partekatzea zinez zuzenezkoan, eta entzatzen gira ere bai, justuki diskatik abiatuz, zuzenezkoan beste zerbaitean emaitean, nahi baitu. Aldatzen ditugula kantuak ez direla diskan bezalakoak. Entzatzen gira alere garatzen, eta zinez gehiago emaiten zuzenezkoan ez eta diskan, nahiz eta diskan betea izan,
entzatzen gira beste giro hori geroz eta gehiago emaiten estena gainean. Kontzertuak aipatzen ditugula, badituzue kontzertuak begi bistan? Bai, zugu bi momentuan, bi maiatzeko, ari gira maiatzaren 22an Bilbon, eta 23an Zarautzen. Bueno, animatuko dugu jondea bertara jutea, eta bueno, ea gu ere animatzen geran eta bertan ikusten geran. Baina, bueno, bukatzen gungo era pixkanaka, elkarrizketa luzatu baino lehen. Aipatu duzu, martxoaren 20an ateratzen dutela, disko hau kerrez banago. Bai. Eta oraingoz harrera bikaina izan duela, nola espero duzue aurrerantzean izatea harrera, eta kontzertuetan batez ere? Espero beti albezain ongi pastea. Gure estrenaldia biziki ongi pasa da, aukan ginen lehen parte bikain bat, oian indartekin. Jendea hainitz urbildu zen, eta ara, espero dugu zinez zola segitzea, eta ez antxantzea, zinez jendea alere kuriosia beti piztea publikoari, eta ara. Gero, badakigu beste estilo batera maiten dugula lehen animalia naiztari konparatuz, beraz ikusiko denboran nola garatuko den. Disko honek arreta eskatzen du, entzuterako garaia markatu? Ene ustez, bai, pixkat. Pixkat. Gero, elektronikoa goa denez, argita gutiagorekin ere entzuten alda, baina zinez giroan sartu nahi baduzu, ene ustez berda jarri eta entzun. Ene ustez, gero bakotsak iten du nahi duena, baina ara. Nuen ikaren galdera bat pendiente egiteko zuen diskoa entzun da, eta aipatzen zenuena ez, batzutan musikak arreta berezi bat eskatzen du, eta gaur egun zaila da arreta hori ere bereganatzea publikoaren partetikan. Sortzerako garaian edo musika interpretatzerako garaian zure kasuan, kontuan hartzen dezue publikoa edo besterik gabe egiten dezue zuek egin nahi dezuena? Ene ustez, eta nesken izinan ere hitz eginen dut, egiten dugu maite dugun musika, eta ez dugu baitiz bada pentsatzen, hori egiten dugu zenta publikoak maitatuko du. Guk egiten dugu, maite dugu proiektu hori defenditzen dugu entzatzen gira albezain ongi defenditzen. Gero, beste arlo guzietan bezala, bakotsak maitatzen alu edo bate, gustuak dira, beraz, maitatzen bari badu, hainbat hobe guretzat, bestenaz, ea behiziko giren beste proiektu batean, baina ez dugu baitiz bada pentsatzen publikoaren iritziaz sortzeko edo interpretazio momentuan. Nora junaiko luke abia taldeak hemendik aurrera? Zuzenezkoak emaiten, kontzertuak emaiten, gero, bigarren reportera orain txetan atera dugu, beraz ikusiko hirugarren bat izanen den, momentuan hori emaiten dugu, plazer handiarekin, animalia ere emaiten dugu oraindik, eta ara, segitzen dugu gure bide ekipia. Esperimentazioari eta hartzen ari den evoluzio honi jarripena emango diozue? Espero dugu bai, ea nola segituko den. Nori gomendatuko zenioke omen diskoa? Dener, ez da dinik, ez da denek ez duten luten ustez gure diskoa. Beraz, hartu, entzun, eta hartu behar duzuena eta nahi duzuena sustut. Bukatzeko Amaia, aipatzen zenituen, maiatzeko 22an Bilbon eta maiatzeko 23an Zarautzen, zergatik joan barko ginak kontzertu horietara? Galderak pausatzeko? Berdin. Ea zerbait berri ikasiko duzian gure kontzertuarekin, edo nahi bat duziere beste giro batean sartu, ordu bat entzat, gauzak deskubritu, eta edo beste kuadru batean ere kontzertu batean ikusi, edo zakit. Ez da, jazen berizirik, nahi bat duzi etorri. Ados, Amaia, mila esker gurekin egoteagatik. Ni galdera gabe gelditu naiz, ezakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Hola, ez, baina plazer bat izan da hasteko, beraz mila esker gainitz.
Eskerrak zuri, animo prestakuntzekin eta lan guztiarekin, espero dugu kontzertutan ikustea, eta hurrengora arte, noski? Mil esker, laster arte. Aio! Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur tenperatura igo egingo da, baina oraindik ere euria egingo du tarteka, batez ere ipar partean. Egunaren hein handi batean kantauri xurialdean hodeiak ugariak izango dira, eta tarteka zaparradak egin ditzake. Hegoaldean giroa hotza izango da hasieran eta hodeiekin batera ostarte batzuk zabalduko dira. Euria urria izango da bertan. Haizea ahul ibiliko da eta eguerdian iparraldetik finkatuko da. Aste azkenean giroa argia izango da eta tenperaturak gora egingo du. Goizaldean eta ondoren egunaren bigarren partean hodeian tarteak izango dira, baina oro har giroa eguzkitsua izango da denean. Goizean goiz lainoa agertuko da barnealdeko bailaretan. Eguerditik aurrera haizea ipar-ekialdetik finkatuko da eta tenperatura maksimoak 20-22 gradu artera igoko dira. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.